Gaur, zientziaren lehen lerroan dagoen ikerketa bat ekarriko dugu gurera. Dorleta eta Maluk sekulako aurkikuntzak egiten ari dira minbiziaren inguruan. Eta gaur guztiak kontatuko dizkigute. Kaixo lagunak, eguerdion, eta ongetorri Dorleta, Kaixo. eta ongetorri Malu. Zer modu zabete? Ondo, ondo. Oso ondo. Bai. Bueno, kontatu guri zehazki, zeizate ikertzen? Biomaterialak egiten ditugu. Gure zentrua biomagune da, orduan biomaterialak. Vale, biomagunetik etorri zate, ezta? Bai, Bi etorri zate, zenbat zaudete hor bertan? 180 gara orain. Ai, ama. Gutxi gora bera. Vale, eta nuni aritze zate? Nun dakazue zentrua? Miramonen, hemen Miramonen, Donostin. Donostin, bale. Eta zer da esan dezuen hori, zer da zehazki, ze sortzen ibiltze zehate? Normalian egiten du lan biomaterialekin edo nanopartikulakin beti biomunduan, Orduan gaur egun egia da helburu igual da osasunakin lotuta gauzak. Bai, entzun den minbiziakin eta bularreko Hoi da. minbiziakin izatela gehien bat, baina guri itzein gaur ez gea doktoriak eta ez gea adituak ez ikerlariak, kaleko pertsonei bezala, esplikatu, ados? Ados. Saiatuko gara. Saiatuko gara. Bueno, zukalden zemuz moldatzen zate, Badakit, zure etxene honitzan, Bai. izokina jarra jangen duen, Bai, hoize duela urte batzuk, bai. Hoi da, eta zukalden moldatzen zate, ezta? Ondo, bai. Ba, ehundoko errezeta ingo dugu. Ingo ditugu bruselasak, gero hemen entxaladilla berezi bat, krema bat batzu jana, eta urdea piko pixka jarriko jau, Oso ondo. platerrear bat iteko. Ados? Oso, no? Ados. Adi lagunak, benetan ikasiko dugu gaurta. Bueno, lagunak eta bikote, errezeta garatuko dizuet, pausuz pausu, esan deun bezala ingoituguna da bruselasak ingoitugu eskaldatu, egosi txiki bat emango dio, eta gero baratzuritan salteatuko ditugu. Eta ingo dio oinarri bat, patata goxatu batzukin. Ikusten zuen bezala ensaladia da, baina ez daka maionesa ikan. Ingo duna da patatak egosirez, prejituta ingoitugu, eta bain prejituta daudenean aberaztuko ditugu hemen dauden osagai guztiekin. Piperra puxketetan, tipulinare bai, luzokerrak, intxaurrak, hemen dakau tomate murriztua, estilla, piperra utza pixkat eta xibuleta txikituta eta ensaladia antzeko bat ingo deu. Hoi jarriko dugu plateran iskina baten, bruselasak salteatuta, eta ingo dugu baratzuri krema bate bai. Baratzuri krema iteko ingo duguna da, ia buru guztia, Zurituko dugu, ingo dugu oliotan konfitatu, eta behin ondo konfitatuta daudenean, sardezka batekin ondo zanpatuko dugu, gazta krema naztuko jau, piper mina, jarriko jau sesamo pixkat, eta hori plateran lagungarri. Eta hori gutxi balitz, urdai azpiko pixka jarriko jau, platera Oso ondo. bukatzeko. Ados? Primeran. Bueno, lanak banatzeko. Azteko eta behin, ni bruselasak txukunduko dituta egosi txiki bat emango jau, beste alde batetik patata hauek prejitzen jarri behar ditugu, ez da kuiduka, nahazu lauki txikitan, nahazu xerra txikitan, Vale. zure kontu, bale? Vale. Eta beste alde batzu ja, zuritingo dugu. Nahazu ja, Zenbat ale? buru guztia zuritu, bai, zatikan hemen geho beharko ditut 3-4 ale salteatzeko, eta gainontzekoa konfitatzen jarriko dugu. Ados. Ados. Bueno, eta kontatu, zertan nahi zate bilo guantxe? Nola ikertzen, ezke guri egia zan, entzuten deun ere kosta ite zaigu, lasai garatu, Bai. baina gauza erraiten nahi zate, ez da? Ba, Nahazu zuri gailua? igual errazago bai. tori. Gure helburua gaur egun da hori irudimentzioko organo txikiak Bai. egitea ulertzeko gaixotasun batzuk, adibidez esan duzuna lehen minbiziana edo ere egin ditugu arteria batzuk non egin behar genituen kapa desberdinak, hori irudimentzioko inprimagailu bat erabili dugu adibidez. Eta, klaro, horretarako sartu behar ditugu zelula. Osa, zelulak imprimatzen ditu. Hori da. Vale, eta arteria bat inaldezue, edo esan dezun bezala,
Organotxo bat itea. Organotxo bat, adibidez, birikako satitxo bat. Zergatik, batzutan ez ditugu lertzen zer gertatzen diren, ze prozesu gertatzen denen hor, eta ze nolako tratamenduak eman behar diegunez, badaude hori minbizia adibidez ez da oso ondo ulertzen, zergatik berriro ateratzen dan, ze metastasia prozesua zergatik egiten den, ze Eta prozesu. desberdintasun asko dauden, osea... Bai, hor barruan daude adar mordo bat, ez da? Bai, orduan, igual ez du beti funtzionatzen farmako bat ematen eta espero duzu funtzionatuko duen, ez? Orduan, komeni da, osea, gaur egun ez dauden modeloak... Bai, burutzea, osea, bestela, eta orduan ideia nik ikusten ez da, organo pusketa hori gaizki dauna, minbizia dauna, kendu eta jarri ja, berri ja. Edo zertarako... Bueno, osea, egin daiteke hori, kentzeko eta jartzeko, ze batzuk egiten dute, baina gu egiten duguna da ulertzea. Hau Bai. da, zenolako tratamendu berezia eman beharko diogun pertsona bati, osea, zehazki ondo Hori joateko, sendatzeko, ez da, hori edo- sendatzeko, ez? Ze, osea, egia da, jende batzuk egiten dutela hori, osea, hartu sartzeko kendu eta berriro jarri hori da, hartu bestia. kendu, Baina gero berriro ateatzen da, eta orduan Bai, ez segun. beti, no? Bai, baina gure kasuan da gehiago ulertzea Zergatik sortzen da. zergatik, osea, Sortzen da eta nola... eta nola, eta tratatu zenolako daiteke. tratamendu berriak ateraldiren, testeatzeko farmako berriak, adibidez, edo... Eta nola testeatzen dira farmakoiek, adibidez, zuek sortzen dezu organo txiki hori, sortzen dezu ere bai bertan minbizia eta farmakoa jartzen diozu edo nola? Osea, gaur Hori egun ere bizirikan nola dago bizirikan hori sortzen dezuenian? Osea, erosi Nola daiteke. jartzen diozue hor... Biziri dago, ze zelula biziak Bai. erabiltzen ditugu, eta osea, pazientetatik ere etortzen dira. Orduan, gu adibidez, bularreko zuen Bai, proiektuan... bularreko kasuan elkalan egiten dugu Osakidetza eta biobankekin, eta, Bai. bueno, orain ez geha jasotzen biopsiak, baina gabonak baino lehenago lortu genuen jasotzea berrogeita hamar bat biopsia, emakumeen bularen menbiziko biopsiak, eta horko biopsitatik atera daiteke zelulak malignoak dira, osea, gero tumoreak ingo duten, eta abek laboratekin hasi daiteke egitea Vale, modelo. osea, Eta ez dira hiltzen. kendudan bular hortatikan ekartzen dizue ja, esango Osea, zen, kasu honetan dira emakumeek agian minbizia Tumoria dituzten. ekartzen dizue, ez da Hoi esango zen. Eta biopsia egiten nahi direnean ikustea minbizia baduten edo ez, eskatu genien bigaren biopsia bat atzeratzea. Oso material interesgarria eta importantea da. Osea, Eta adibidez, bularreko minbizian barruan, minbizi baten zentratzeagatikan, zenbat minbizi desberdin mota daude? O danak berdina dia? Ez que nik ulertzen ez zelula hildako zelulak diala, o zer da zehazki? Ez dira hildak, bizirik daude, baina Osea, justo modifikatu kontrarioa. hori da. Gainera oso biziak Bai. eta Ja, oso ja. agresiboak. Orduan, horregatik formatzen da tumorea. Osea, tumorea da Hori masa babesteko bat, zu- zelula asko daukana, Bai. eta azkenean, osea, zelula sanoak ezin dute Horren osea, horrela kontra, atera. Bizion bai. onduan. bai. Nire kasuan bainek egiten, osea, ez gaude lan talde berdinan, elkar lan egiten dugu, ez? Baina, osea, nire lan taldea bere enfokea da gen bat nanomaterialakin, nanopartikulak, eta nola ere bili daiteke olako nanopartikulak bularreko minbizi modeloetan, baina doletena, no. Osea, bakoitza arlo desberdinetan zaudete. Bai, Bai. elkarrekin, baina banatuta, Vale. esaten Bai. den moduan. Azken batean, gorputzan, ez, gure organoak daude ehunez inguratuta. Orduan, depende zenolako ehuna, adibidez, ehuna fibrotikoa bada, zelula konportatu egiten dira era batean edo bestean. Orduan, gu modifikatu egiten ditugu materialekin, hori egiteko, ez? Azken batean, Lehenago igual ere biltzen zuten material sintetikoak, Bai. edo bai, material natural batzuk, baina gehien bat igual sintetikoa, ez? Baina gaur egun dago interesa handia benetazko Bat eula berezeko ere tumore hori biltzen. eta erabiltzia, ba hori jakiteko aber, Bai. bai gelditu o nola... nola garatzen den hori da. Bai. Depende ze materiala erabiltzen duzun. Hasieran erabili genuen gehien bat txerien no sé, organoak adibidez juntzaitezke matederua edo ospitalen bidez lor daiteke arteria bat,
bularako zati bat, baina egia da oso interesgarria da ere biltzea humanoko gizakiana. Eta hor gaude orain ez, pixkat ikusten nola lortu olako Eta ere material sintetikoak egiten adibidez, modifikatu egin behar ditugu batzutan, propietate desberdinak izateko, ez? Gu ulertzeko azken batean propietate guztiak. Osea, gugoaz mikro edo oso txikia den edo oso fisikoa den gauzak ulertzeko, gero aplikazio bat emateko, ez? Eta nola egiten dezu hori, adibidez, 3 dimentsiotan sortzen dezu, esan dezuena, ez da? Eta 3 dimentsiotan da horrei, nola egiten diozue gizaki baten barruan egon gabe, medikatu o garatu o nola, ez dakit, nik ikusten detena da, horrei jaten ere bai gizakiak ematen diola, ez da? Orduan, ez dakit, hori nola mantentzen dezue bizirikan? Saiatu behar duzu zelula mota desberdinak sortzen, eta gero daude modalitatea impresioa irudimentzioekin sartzea baskularizazio, nola? Baskularizazio edo. Osea, azken batean baso sanguineoak egitea, ze oso importantea da nutrienteak ailegatzea. Ze, klaro, zelulak behar dute janaria. Guk ematen diegu medio batzuk, ez? Ja prestatuta daude bizi irauteko, baina oxigenoa behar dute nutriente horiek, eta baldin baduzu 100 zati bat horrela, bum, hori, odol basoak izan gabe, pues, azkenean hilo egiten dira, orduan hor dago gakoa ere, nola sartu Eta nola egiten duzu, leku txiki baten, edo animalikin ere bai izan alda olako? Leku txiki batean, normalean ere beltzen dugu plakak, badaude plaka Petri, olako estilo, baina txikiago. Plaka Petri hori zer da? Da, plakatxo bat, non hasi egiten dira, osea, imaginatu olako bat, osea, plater batean. Botatzen dezu, eta horra azten dira bizin horiek lantzen, eta hori sortzen, nutrienteak, eta zer nutriente, zer da, beti esaten duena, esaten duen minbiziantzako edo tumoretzeko azukre glukosa dela gehien gustatzen zaioena, ez da? Bai, osea, nik askotan esaten dira jende, zelulak baduzu, osea, lanion, imaginatu, gero jun beharko dut zelioli kasu egiten. Orduan dia, pues, bitxutu animali txikia bat, bezala jun behar duzu janari eman, kakakendu, olako zaindu, asteburuetan igual ikusia berondo egongo dian bakarik, hola. Baina, ez duzu ikusten, hola, osea, oso txikiak dira. Eta zein berzu, mikroskopio batekin ikusi, nola ikusten, bai? Hori da. Eta jaten emateko, ezuk jartzen dezu hor, eta behiek bitxito txikiak bezala juten dira jatea. Eta kakak eta ere bai ditu esan dezu garbitzen bihar dela. Ikusten duzu kaka modua pH aldatzen delako. Azidua jartzen da, Bai. Joder. Baina modu oso simplistikoan, eh? Bai, pentsatzen dut. Nik ulertzeko. Ados. Bueno, hauek egingo ditugu konfitatu, eta hemen gordeko ditut. Hauek oliotan konfitatu, eta esan duten bezala hemen ni. Hauek gordeko ditut, gero salteatzeko Bruselasak. Orduan hau, listo, aurreatu dugu. Bueno, eta hemen, lehendabiziko urratzak eman ditugu. Jarri dugu patata pregitzen, bueno, guandikan olioak ez daga temperatura gehiagi, hemen konfitatzen, eta Bruselasak egosten. Ingo deuna da, lurreko biziara jungo gea, zarautzen dao, nekazari bada dana ekologiko niteuna, eta ea nola dazkan bere baratzian, guazen ikustea. Eguerdion, Joseba eta konpainia. Ni Mikel naiz, zarautzen gaude lurreko bizia proiektuan, eta gaurkoa Brusela Azan inguruan hitzengo dugu. Brusela Aza, bere izenak dion bezala, Brusela inguruan sortu zen, 13. mendian, eta azakien ekoizpena ugaltzeko pentsatuta sortu zen. Eta gero Europan zehar banatu zen, eta hain momentu honetan, klima ezea daun edozein tokitan ikusi dezakegu. Beste azaki guztiak bezala, naizta neguko barazkia izan, guk udara hasieran ekaina uztaia aldian landatze dugu, udaran landaria handitzen jungo zaigu, eta gero ja, negu guztian zehar, Bruselasak biltzen juteko aukera aukiko dugu.
Txikia dian bitartean, bai, noizbehinka ureztatzen jun berria, gero ja tamaina hartzeuenean eta neguan sartzean bezala, hemen nahiko uri nola iteon, hor ja urik ez genuke bota beharko. Beste azaki guztiak normalian, asteia burua itegue eta moztezu eta listo. Kasu hontan, bere berezitasun bada, landaria goraka onditzen dijoa guk asa txikiak kentzen guazen bezala, goraka jarraitzea onditzen eta gero eta gehiago ematen jute zaigu eta horregatik negu guztian zehar biltzen jutia dakau. Adibidez, zail hau guztia ja pasadeu Bruselasak biltzen eta ikuste zuen bezala, hemen landaria, hemen betikan ja biltzen jungea, hauek adibidez berriro biltzeko moduan dazkau, eta hemen goragoko txikiago dauden hauek utziko ditugu hor, eta horiek handitzen duan zen bezala, hori, landaria goraka jungoa. Ondo ongarritutako lurra gustatzen zaio, zen egu guztian zehar ematen jun behar zaigu, eta nizurrite aldetikan bai dazka etxai batzuk. Alde batetik, landaria txikian bitartean, bareak eta barrazkiloak kontrolatu berria, eta zarrazkia handia indezakete. Beste aldetik, zainetako eulia euki dezake, eta azkenik, azaki guztiak bezala, arra izango zen bere etxairik handiena. Kasu hontan, tximeleta txuri bat da, arrautzak jartze dituna, arrautzak dira hori naranja kolorekoak, eta gainean baldin bazaude, eta ikuste baezu hosto batzuk zulatzen nahi diala, arroiek eskuz kontrolatzeko aukera eukiko deu. Oain, pasain bazaizu eta gehiegi ugaldu baldin bada, ja, bazilusa erabili beharko genuke tratatzeko. Baitare, belarran kudeak eta iteko, pasillutan makina pasatze deu, eta gero nola badakigun landaria altua ingo dala, beste pala batekin lurra tontortze deu landare eutzi alizateko. Propiedaren inguruan esatea dakau onura asko dazkala, fibra asko daka, C eta K vitamina dazka, diuretikoa da, digestibako laguntzeigu, azido folikoa daka, antioxidantia dazka, minbiziantzakore laguntzeigu, eta burdina daka. Egia da hemen, asaki mota jateko ohitura asko ez da hola. Bada ohitura, baino beste asaki motak normalean gehiago jateia. Guk adibidez otarretan jartzen ditugu, eta egia da jendia ohitzedanean hau jatea asko gustatzen zaio. Joseba, oain zure esku lagatzet, zer errezeta ingo zen ituzken Bruselasakin, eta ni hemen geldituko naiz, lanian. Urren arte, agur. Aupa Mikel, gora lurreko bizia, eta gora zarauz, nola ez, ezta? Aupa urteta, usua. Egia zan, artista da, nahi saskia beak ekartit etxea, Eta Bruselasak da, ekartzen bai desente bain sasoi hontan, eta egia zan, ze onak dian, Hola, egosita, salteatuta, geho egiten dure bai laben, hola, pusketak jarri, feta gazta pixkatekin o gazta berezikin, laben sartu, usten dezu hor 30 minutu, eta ateratzen dira, eharrak. Eskerrik asko, ematizkiuken vitamina da negatikan. Urren arte, fibra pilare bai. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen, jarraitzen dute baratzurik, goxatzen, ondo konfitatu berdiak gero puretxua ondo iteko. Hamene hasi dira dantzan gure patatak, pregitzen, eta Bruselasak beste minutu batzuk ditut, eta ja iragatzeko ditu gero salteatzeko. Inbiar deuna da, behituen, saladia bereziontako, osagaiak botatzen jungo da. Ni ustez, bolonetan sartuko zaigutan da, bai, jungo da, sartzen. Orduan, bien artean bertara botatzen jun, adibidez, luzokerrak txikituta, Txiki. Bai, txiki-txikin da, intxaurrak ere bai, eta hoi txikitzen zunean pasako izuetre bai, tipula eta piperra ni jungo nahi ziten, bale? Guazen txirik itxarraka. Bueno, hainbeste gauzan artean, esan dezue, imprimatu iteitu zuela, organoiek edo zelulakin. Nola da hori, nola impresora batek aldu nolako zerbait imprimatu? Azken batean hori, nahastu behar dituzu zelulak, materialak, eta diferente kabezalekin imprimatu dezakezu. Eta tintantakoak bezala, eta batzen zelulak, bestian ez dakize, eta... Hori da, nahaztu, eta jeringa bat modukoa. Eta botatzen juten da, eta nola adibidez badakit arteria bat indezutela imprimatu, ezta? Hori da.
programatzeo, eta igual, kontrol numeriko baten bezala, CNC baten bezala juten da botatzen edo Hori da, zuk egin behar duzu kodigoa, bueno, modeloa esaten dugu, ez? Gu ordenagailuz egiten dugu, eta ja hor esaten diozu imprimagailuari hori imprimatu behar duela, ez? Kodigo horrekin. Eta zein materiala ere bili. Bai, ze Eta, prezioki. adibidez, ze arteria imprimatu zenuten, nolako zaina zan hori, zaina bat, da arteria bat, ez da? Bai. Eta nungo zaina bat, ez dakit. Hori izan zen nahiko handitsua, zen birikakua, ez, pulmonarra bat. Bai. Bueno, azken batean gu modifikatu aldugu tamaina. Kasu horretan nahi genuen olakoa izatea, baina programatu eskero txikiagoak edo handiagoak egin alditugu. Ala karta, ez, esaten duguna. Ados. Eta zentzan horren helburu, adibidez, hori imprimatu zenuten, eta gero, zein zenuten, bertan minbizia sartu, bertan negozio egin edo nola? Ez, horren kasuan ez minbizia ikertzeko, osea, bueno, lehenengo erronka izan zen 3 kapa guztiak eukitzea, ez? Arteria batek edo odol odi batek Bai. ditu kanpoko kapa dena elastikoagoa, Bai. gero daka barrukoa non ditugun zelula espezifiko batzuk, muskularrak direnak, Bai. eta gero zelula endoteliarrak daudena barne-barnean. Osea, 3 geruza sailkatu Hori da, 3 Baina geruza. Gero 3 geruza bakoitza horrek eukiko ditu propiedade mordo bat ere bai, ezta? Hori da. Orduan hor zegoen erronka, ez, egiteko dana ondo eta gizakion zelulekin egiteko. Petxo, erronka luzea. Osea, hauek bai. entzun ikasle bat, Usue izan ma, Donostiara. Bai. Eta egon zantzen Bere 3 tesia, urte. bere Bai. tesia 3 izan zen. urte hori imprimatzeko eta hori... Bai, ondo Bai, horrelako osea, martxan jartzea, bai. benetan Bai. ondo eukitzeko. Ze, claro, pues, egiten genuen pausu txiki bat, baina gero esen guztiz ondo, orduan, pues, hobetu behar genuen. Eta da, oso neska azkarra, eta ondo egin zuen lana, baina zaila, ez? Osea, Bai. proiektu oso zaila zen. Eta hori, osea, zertarako, pues, adibidez orain erabiltzen ari gara ulertzeko odol fluxuaren eragina zelakoa dan, ez? Begiratzen dugu, ze ikerketak daude, esanez, odolaren fluxua eragina duela adibidez arterioesklerosia den gaixotasun batean, non plakak loditzen diren arterietan eta blokeatzen diren, Bai. hori nahiko ezaguna da, ez? Bai, gero ikusten Eta jende pilo oso, bat, osea, gero birikakoa horrek ematen sortzen du dizuna, hori da. Bihotzekoa, adibidez. Hori da, bai. osea, birikakoa bihotzekoa esan nahi bai. nuen, bai. Eta orduan gaude ikusten aber aldatzen zenolako fluxuak erresonantzia magnetikoko irudiarekin, hau da, kolaborazio bat Jesus Ruiz Cabello den beste ikerlari batekin gure zentrukoa, ze eragina duen fluxu hori, modifikatzen gu, hori odolantzeko likido bat erabiltzen dugu. Ja, ez dezu benetako odola ibiltzen. Gaur egun ez, baina erabili genezake, ere. Baina hor mantendu berko zane bai temperaturak, eta bestela loditu ingo zan, edo... Hori da, osea... Odolako ajatu iten da segituan, ez da? Nik edaki txerria hiltzean iamintza moitzen inbili berdala, bestela... Bai, hori da, koagulatu bestela. Koagulatu iten da segituan. Eta odola bezalako beste likido bat erabiltzen dezue? Eta hori ere bai zuek asmatutakoa, edo nola sortzen dezue? Osea, azkenean bizkositate jakin bat duen hori erraza da, ez? Azkenean modifikatu egiten dugu bizkositatea. Eta hori, azkenean da ulertzeko, pues, kurbatura bat baldin badago, ea plaka gehiago sortzen diren edo ez, edo zenolako eraginak izaten duen. Kandun etortzen dian arazoak, ez da? Hori da. Adibidez, bai bihotzeko ematen dionean jartzen du esten bat, nola deitzen da, hor zer muiletxo bat laguntzen diona existen. Irikita ukitzea, ez? Irikita ukitzea. Bai. Vale. Osea, azken batean, estemak egiteko ere materialak erabiltzen dira, eta material on bat, biokompatiblea dena, erabili behar duzu. Karo, batzutan gure gorputzak eragin inmune bat egiten du, ez? Somatzen du ez dela gorputzekoa, eta nahi du kendu, ez? Eta batzutan hori Retxazo bat iten dio beste balbula horrei. Hoi askotan pasatzen da, tipo, organoen aldaketa egiten dute jendek, ez? Igual kero jun behar diak. Giltzurruna bat aldatu adibidez. Bai, kero igual itzuli behar duzu. Gorputzak ez du hartzen, ez da?
Hori da, somatzen du ez dela berea. Orduan horregatik oso importantea da erabiltzen dugun materialak benetan biokompatibleak izatea, eta hori ere gure helburua da, ez? Eta adibidez... Nola nahi dizu? Bai, hori laukitxotan nire bai, eta bertara bota. Orduan ikusten dut, aproposa izango zala, norbeantzako prestazia zerbait inberrizun bere zelulekin, ez da? Orduan errezago harrapatuko, ez da? Hoi oso politxa izango da, baina oso zaian ikusten. Ja. Regulaturien aldetik ere oraindik ez gaude, no? Bai, azken gu saiatzen gara proiektu pilo bat eskatzen Europara. Batzutan lortzen dugu, beste batzutan ez, batzutan hola lan egin behar dugu ikerlariak ez, proiektu bat duzunean, dirua duzunean. Nik hanka hontan dauzkat, hiru tendon de Aquiles. Beitu. Hildakuana jarri zen hemen. Baiza? Bai, hemen bat albon, da bestia kruzatua bezala. Ostras. Ze izen zen istripuren bat edo? Bai, kruzatua puskatu nun belauna, eta gira esan, hasieran kentzen dizu hemen azpiko tendoi bat. Bai, hori da. Eta hurrengo operazio intzin, eta erretxasatu intzin. Eta gero, hurrengoa jarri zien, eta meiku horrek itezuna zen, tendoia, Aquiles tendoia, hartzezun ezur pusketa batekin da beste ezur pusketa batekin. Osea, esateu tendoia baino errexo, eustezula ezurrak. Ezurrak, karo. Guaingo zuzte lotuta azkatela. Bai, ez? Bai. Ondo zaude. Baina eske ikiarri jada ititu zuen gauzak, eta ikerketa hauekin eta nola, bai. Aurrera penak egiten dira. Guk urdai azpiko eta erabiltzen duen bezala, hauek gure zelulak moitzitu, ez alda ala, Bai, hala da. Ikiarri jada. Bai. Karo, imaginatu, egin genu tendoi bat, zure zelulekin, laborategian, ama zelulekin, kendu beharrean, ja jarriko zizuketen zuzenean. Aparte prozesua desentzio luzatzen da, kaso askotan ezin dute batzutan ja bihar dugu, ez da? Hoi da. Zema tardatzen du horietako zelula batekin zerbait sortzen edo imprimatzen eta Zaila, segun zelioen mota ere. Nik esango nuke asteak. Osea, normalean ez da egunak, Dira asteak, 3 aste, osea, gu normalean, kultiboak 3-4 astetan hasten ditugu. Depende ze zelula mota, karo, gero depende. Baina orain ere lan egiten dugu zelula kardiakekin, kolaborazio batekin, Manuel Mazo deitzen den kolaboratzaile bat Nafarrokoa, eta haiek bai ama zelulak erabiltzen dituzte eta diferentziatu egiten dituzte zelula kardiaketara. Eta horiek ere prozesu oso luzea behar dute. Normalien 3 aste zelula kardiakoak izateko. Eta hori dana hemen Donosti niten da, Miramonen prestatzen da dana eta han daude laboratorio guztiak prestatua. Hori laboratorioa da, ez da laboratorioa. Bai, laboratorioak zalioloak. Denetarik daukagu, eske zentrua da pasada bat. Daukagu ziklotroi bat, ere... Ziklo, nola? Ziklotroi bat. Zer da hori? Isotopo radioaktiboak egiten diren lekua. Isotopo radioaktiboa, antzeko utzina. Adibidez, esan duzu ere pet bat, badakizu, irudi bat, ospitalean, non kontraste bat behar duzun. Kontraste hori batzutan radioaktiboa den sustantzia bategaz egiten da, hartzen dizute gorputzan, oso gutxi irauten du, gero txisatu egiten da, eta hori zure bilbidea markatzen du. Eta hori egiten da gure zentruan adibidez. Gauetan, hori oso interesgarria da, gauetan farma bat dauka alokatuta, eta farma horrek egiten ditu isotopo radioaktibo horiek markatzeko eta ospitaletara banatu egiten dira. Eta egunean zehar ikerkuntza egiten dugu. Eta zen lan iten dezuen, da zean antolaketa handiak eta behar dituzuen hori dana ondo garatzeko, ez da? Esaten duen bezala, guri zukalden zapuste zaizkigu jakiak mozgailuan eta leku guztitan, da zuek horribili berko zeate, hori dana bizidunak daude bertan, ez da? Bai. Bakoitza daukagu lanbideaz, osea, interesaketoa ez dakit. Izosten dituzue, nik pentsate hidrogeno likidon izoztuta hor mantentzeko eta... Bai, hori daukagu dana, eta mikroskopio pila oso erresoluzio
txikikoak ikusten alditugu atomoak. Osea, molekula baten atomo bat hori ikusi aldezako gure mikroskopioekin. Zenbat atomo bihar dira ondar bat? Olakoa bia. Segun ze ondarra, Hori da, segun ze atomo. Zarautzekoa bada. Zautzeko ondarra, kanadetako harri txintxarroiek, atxiz, amar, hori da hoi. Bueno, eharra lan naitezue, eharra. Beitu, hemen geho patata sartuko ditugu, lehendabizi atea ingo ditugu eta koipia pixka kenduko jau, eta gero naztuko dugu hemen dauden gainuntzeko osagaiekin. Hemen batzuak jatea ditugu, zanpatuko ditugu gero gaztakin da gainuntzeko osagaiekin, eta hor dazkat Bruselasak salteatzeko prest. Hauek atea, a ber, hola xigatzakin jateko hori, arrauta pregitua gana, Bueno, ingo deuna da bitarten erreportai bat ikustea jungo gea. Bale, bikote? Bale, ados. Zehazki jungo gea, egaina gozote gira. Eta zue kafiaekin hola pastatxoa gustatzen zaizu hartzia? Asko. Ikusiko zuze pasta goxoak dituen, gaur kafian egingo gaina pasta. Kafian pasta, kafi hartzeko. Bueno, ez niare bai, Oazen ikastea. Bueno, Joseba, eguardion berriro hemen egaina gozotegitik azpeititik gen, eta gaurreak utziko izuet nola iteien gure kafe te pastak. Venga, guazen barrure itea. Pasta hau iteko erabili berdeu gurina, irina, arrautzak, gatza, azukrea eta kafea. Te pasta hau klasiko bada, beste pastakin nahaztute saltzen ditugu kajatan, edo banakare bai, eta nahi ikiarrik utatzen. Pasta hau egiteko, lehenengo ingo duguna da, azukri eta gurinen nahaztu. Ondo nahaztuko dugu, gaz ikutu bat emango dugu, eta gero botako dugu irine eta arrautze osuek eta gorringo bat. Hori nahaztute masa kompaktoa lortuko dugu. Te pastak, jakingo zuenez, erresuma batutik datoz, bostetan tegi hartze zeben, laguntzeko, tegiekin hartzeko, pastak jarri zituen. Azkenin galleta batzuk dira. Behin mazain dedak eunin, ondo nahaztute dauk eunin, zabalduko dugu maien irin pixka batekin, rodilukin, ez pegatzeko, eta trokel batekin moztuko ditugu borobiletan. Naiz eta kilometro zeroko izen alditugu osagai guztiek, kafiek keniatik ekartze dugu, oso kafe hona dalako, eta aukera gehiago ukitzeko gure pastatako kajatan. Behin moztute dazkeunin, trokelak inde dazkeunin, nahaztu berdi jo, gorringo batei kafie eta pinta ingo dugu. Eta horrazitxo batekin, zamarra batzu ingo izkou. Pasta hauek, ospakizun era guztietako erabiltzeie, norbaiten urtebetetzi danin, o talerrea amateko, o paritzeko, ospitaleako, eta nahazetzen ipintzitugu klase askotako pastak, kafie, marmelada, eta bati bat kafedun hauek oso errari. Behin pintaute gero, labeaz hartuko dugu, 250 gradota, 5 minutu, eta hor ja bukaute gehatzea. Behin oztutegu, jateko prest. Bueno, Joseba, ikusi den nola indizkiaun kafe, te, pasta hauek, eta elkarrekin kafetxo batekin, daztako ezi hau biloik, bale? Eskerrik asko eta hurren arte. Hau, Painazio, artista hutza eiz, eta irekin beti ikasten gitxaude. Egia esan, egaina hunditza da, hunditza. Egia esan, area, azpeititi pasa. Eta bertatik, pastatxo batzu, pastelito bat, eta beti inazioak. Ze gauza honak. Bueno, bezarka da hondi bat, eta hurren arte. Gurian jarraitzeko, beitu, hor, pastatxo eiteko. Baratzurik kremana, batzuak berta bota, puretxu hain, geho gazta bota, pipermina pixkat, eta geho ja prestak haunian botako ditugu sesamua, bale? Eta emango izu goiara txiki bat, bai, dena harrapatzeko eta probatzeko ere bai. Baitu, bat probatzeko eta bestia harrapatzeko. Eta hemen inbiar deuna da, patatanaz kioiei botatzeko, hor dauden osagai guztik ere bai, botatzen junbiarria. Lehen dabiz ingozuna da, xibul eta hemen tipulina betu, urak endungo jot. Bitu hemen trapo nola, kolpe pare baten banda.
Eta hemen ningo zutena, xetu, berta bota, patatak, eta gero, tomate murriztua, estilla, eta piperra utza, pixkat. Vale? Vale. Eta naztuketain, eta orduan, bi horiek listo azkau. Eta nik jungo nahi Bruselasak naztu, eta batzuia pikatuko eta saltea bengoet. Eta hemen leheno konfitatu ditugu baratzuriak. Hau ez bota, hau da marabila bat etxian, Ingoetena, Bruselasa salteatzeko pixkat hemendik erabili. Eta gero adibidez, maionesa bat inbiar badego, alioli bat oseose, olio erabili, o zerbait prejitzeko ere bai, eharra da, sekula ez bota. Bueno, eta hau esan da, jarraitu berdeu mingainai ematen. Atekotena sartaia berotzea. Eta, ze gauza gehiago dazkazu esku artian? Ze osagai? Ez, gauza gehiago, zuen lanen. Ah, Bueno, bai, osagaiak ere bai, egia izan. Osea, zentruan, bueno, osea, tolek esan duen bezala, osea, ekipo desente, oso ekipo onak kalidadezkoak, eta, osea, hola, osea, talde, osea, gaude uste amapi taldea? Hamabi talde. Eta talde bakoitza badauka bere iker lanak gaia edo, eta ere bilidetzekeko zentroko ekipoak, osea, gure taldean bereziki, lehenago komentatu nun, gure enfokea igual da nanopartikulak eta minbizien modeluak, eta hoxe gaude, osea... Baita, hori, enpresa bat, sortzen ari zaretela, ez? Iazko emaitzakin ikusi genuen posible izango da aurrera eramatea emaitzak ez, enpresa bat sortu, eta idea da erabiltzen biopsien zelulak, modelo bat egin, eta holako modeloekin frogak egin farmakoekin. Osea, probatu farmako desberdinak eta ikusi ber funtzionatzen dira minbizien aurka, ez? Eta nola erabiltzen egea pazienteen zelulak bere, nola esatea, behatz marka edo hobea da, osea, biologikoki erakusten dugu zer nolako tumorea dago gorputzan, ez? Orduan, interesgarri da ikustea benetan nola farmako hori funtzionatzen du. Eta hor gaude orduan orain enpresa spin-off bat egiten, onko replika izena du, diru laguntza eskatzen, hoxe. Eta hori nola sortzen dezu, adibidez, leheno bezala zelula bat, edo hor ja minbizia sortzen dezu, eta horrei zenbate jozu, kimio, radio, medikotu, nola... Gure enfokea da orain farmako tradizionalak, kimikoa eta farmako berexik minbizien zelulak joaten direnak. Ez haulako jipoia jasotzeko gorputzak eta ja juteko ari zuzenian, ez da? Enfokatuta, ez? Bai, honen interesatzen zaigu ere zelula osasuntxuak ere biltzen. Eta hola ikusi dezkegu farmakoa kalte egiten du beste aldetik, ez? Bai. Ez que gila zan, bai, ez da bat ere erresa, zatik hor, bai, holako tratamenduak pasatzen dianean, gauza onak eta txarrak eta gorputzak sekulako jipoiak eramatitu azkenian, ez da? Hori da. Ikusi hilea jausten da, eta dana afektatu egiten zaio gorputz osoari, orduan. Geroz eta gehiago, ez, da enfokatuagoa, lokalagoa. Eta tratamentu personalizatuagoa ematia, ez da? Persona bakoitzak biharduna, ez da? Baita. Ope. Bueno. Eta horrez gain, malu badakit xegan ibiltzen, zala, ez dakit guandikan ibiltzen da. Jarraitzen dezu, edo hainbeste landakazu, ume pare bate badazkazu, ez dakit... Bai, osea, bi alabak ditut, 2 eta 5 urtekoa, eta hoi bai, igual importantia desatea zen, nola biak amatxoak gaude, biak emakumeak. Lana eta etxeko bizitza oso, batzutan oso zaila da. Kombinatzea zaila da, batzutan, klaro, ordu asko sartu behar ditugu, klaro, ikerkuntza behar du, ez? Baina alde berean, zu daukazu zure etxean ere beste proiektu bat, klaro. Orduan, bai, egiten dugu. Bai. Egia zan, bai. Eta askotan zuen lanakin etxera emango zuen buruan lan horire bai, eta... Beti eramaten dezue. Osea, emailak ikusten asteburu, nik oraina ikusi dut nola egin, osea, beti goiz esnatzen naiz. Goiziko 5 asteburu ere, alarma jarrita, eta hola egiten duzu, lotzen duzu dena egiten, baina
egia da, zaila da, ez? Batzutan kostatzen du, baina, Bai. bueno, egiten dugu, ez? Bai, Ez da- Horregatik gaude zalantzat- gazte eta hola mantentzen gara, ez da, Bai. eta gustatzen zaigu lana, ez? Bai. Osea, azkenean nik pentsa joaten naiz gogoakin, eta oso... Bai, gustatu Lankideak behar. oso ondo, lekua oso ondo. Bai. Eta nola dago emakume zintzilarien egoera? Nik bueno, osea, nik ikusten dut, emakume asko sartzen sisteman, Patatak ere sartu behar ditut hori, galdetu behar ez dira goraino iristen, baina egia da aldatzen nahi da, osea, utzi behar dugu denbora bat, ez da pasako egun batetik bestera. Ja. Baina, bueno, gure zentroen eta beste asko, ez da 50-50 ez, kargana Osea, eta... egia da beheko postuetan emakume pilo bat daudela, goikoetan esain beste. Adibidez, amatasuna igual izango da arrazoi bat, baina lehen saiagoa zen, ez? Gut poliki-poliki hori... Pizkanaka da hobetzen, baina Baina gainera kostata. iritsi behar du bai, lekuraino. Bai, Bai. kostata. Baina, bueno, gaur egun gure zuzendaria da emakumea, lehenengo aldiz, baina zen bere bakarra, ez? Jefa sana, orain ja gaude beste, orain gara 3, 12tik 3 emakume jefa garenak, edo Bai. gure lana, gure taldea dugunak, baina egon da 2 urte dana gizona zianak. Orduan, hori, poliki-poliki Aida aldatu. pizkanaka horrekatzen da, ea. Eta gero ikusten duzu, laneko murrizketa jartzen ditenak, emakumeak dira denak. Osea, ez dira gizonak. Ja, Orduan, hau gizakiko problema igual da, guk pentsatzen dugu emakumeak hartu behar dugu murrizketa eta ez gizona, ez? Baina, eta justo ikarkuntzen munduan ezin duzu geldiekon, osea, Ez. biak Ja, ardunegon eta eta orduan umekuki, Jornada erdi jartzen dezunean, ja pizkatatzea duitezea. ez da existitzen baja maternidad zientzia Ja. ikarkuntzen Es munduan. que, claro, ikasleak dituzu, nola utziko dituzu laguntu barik. Gainera proiektua doaz aurrera, orduan zaila da. Baina, Oso bueno, zaila. azken baina, Bai, aldatzen nahi da eta gustatzen bazaizu zientzia, nik uste oso lanbide eta zerbait oso interesgarria, osea, ez duzu egon behar 24 ordu pentsatzen zientzia, bai lortu dezakezu lasaiago egoten. Eta hori, nire kostatzen zaidana da, proiektu pilo bat eskatu behar ditugu bat lortzeko, Ja. ez? Orduan, idatzi behar duzu, kriston esfortzua egin behar duzu, idazten, pentsatzen, superona izateko, konsortzio bat, ze normalean dira konsortzioak, ez? Europako mailan. Europa zehar jendea biltzen, idatzi, eta justo, osea, puntuak eta superona, baina esaten dizut, ez dago dirurik. Eske oso kompetitiboa da orain. Eta orain nik uste gehiago, ze orain Amerikaen ere sar daiteke, no? Osea, Amerikatako bat. Eta nola da bestela esaten dizunari zientzia eta ikerketan egoera? Osea, bai dago diru iturri horiek eta ondo etortzen dira, kostatzen da esan dena izaten bezala. Ez dut Badator txiriki txirriki o gutxigi, Ez dut biharko uste zan gero laguntza esaten- gehiago. Ja. Beharko esan laguntza gehiago, egia da Euskal Herrian nahiko ondo, osea, ze daude beste Bai. lekuetan ez hainbeste, osea, hemen ditugu pues, ere laguntzak hemengoak, ez, lokalak, baina dirua sartu behar da, eske proiektu guztiak, dirua asko behar kostatzen dute. dira gainera, Hori da, ezta? imaginatu zelulak eta hasteko, pues, dana oso Garestia, mantentzia, Nabritzen da gure, osea, bizi modun bezala, osea, presioak igo dira, baina Ja. diru laguntza, igual ez da igo. mantentzia. Eta soldatak ez dira igo, ez? Eta orduan hor Berdina. dago desoreka Hor dago bat etortzen da, Bai. ezta? Baina uste eta igual, pues, lanbide guztietan, ez? Bai, Bai. igual gertatzen da, hori egia da, depende esan nolako lanbidea. Hemen ere ikusiko duzu, osea, Bai, materialak ikeruzteko. danian gertatzen da, egia esan, batzutan gehiago, bestetan gutxio. Bai. Bai. Futbolian ez. Hori da, hori da. Ikatziz lamar. Bueno, hemen, hola, bolatxo bat jarriko deu, gazta berezina. Hemen jarriko deu, Se pinta. esateu, gustatzen zaizkizu Bruselasak urdai azpikoakin, bai, eta Bruselas gabere, bai, esateu. Hola xere, bai. Ez baino txiste txarra zan. Bueno, hemen txe, platerrea rein deu, plater kombinatua. Venga, beste pare bat. Eta gainen jarriko jo, hola, bere beruakin urtutzeko urdai azpiko pare bat. Eta
Arginen otarren ikutu agarri berdiot hemen bukatzeko historia. Bueno, bikote, eskerrik asko, ikertzen ari zaten guztiagatikan. Eta, a ber, gauza asko lortzen dituzuen, udanok osasuntxu eta earkioteko. Eskerrik asko, bikote. Mila esker. Eta mi esker zuei, hemen gelditzea. Hauxe jaten da gaur egun ikusten. Agur lagunak. Aio. Agur.